azpimaratu dana erantzun mota guztik zilegi diala, eta batez ere zenbat indarrekin joan ni behintzat, ba, gero bakoitza hemendik gure herrita, gure txoko eta gure talde eta bueltatze gehanako, eta erantzun diferente horiek orkuzte ituguneako, ba, zenbat indar eta emozio damak egune hemendik. Nik uste dut lan garrantzitsua daukagula, osea, bai erantzunaren aldetik, baina baita ere gure artean aliantzak eta saretzearen kontuan, ez? Deno gara beharrezkoak, eta bueno, ez duela inporta ez adinak, ez jatorriak, deno garela borroka honen parte, jendarte osoak egin behar duen borroka dela, eta hori denok egon behar dugula hemen lanean, atopo. Azkenean amaika eraso, igual erasori bortitzena erailketa bada, baina egunero jasaten dugun begirada, ikutu, epaitze, hitz, horrek denak hor darela, eta azkenean biharrezko direla horre daneri emotia duken garrantzia, erakustia hor darela horren kontzientzia hartzia, eta horren aurrian dana da zilegiz. Edo zein erantzun, urtetze jakuna barrutik, eta taldean bada ba ondioko beto. Eta gaur hemen gare danok, ama 2000 dozakizuma talkartu gara, baina gero hemengo bakoitza bere herrira, bere txokora, bere izkinara joaten da, eta hangare bebaitan jarraitzuko dugu. Refugiada! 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 Sí, soy refugiada. Refugiada que busca su lugar. Yo tengo derecho a vivir en paz y con dignidad. Arrazakeriaren, indarkeriaren, kontra! Sí! Refugiatuen egiten ari diren bidean, emakumeak bortzatuak izaten ari dira leku guztietan, bai emakumeak eta bai neskatoak, orduan hori haien kontrako indarkeria oso gogorra da, eta bizkaratu nahi dugu bereziki manifa honetan, ba, indarkeria matxistaren kontrakoa denez, ba, bizkaratu nahi dugu. Nik ustez badala indartxute bat ni behintzat ola biztiet eta ingurunere ola ikustet, eta ezaket, ba, pixka trasladatzea herrirere lehenago aigean hoi, baina bueno, bain hemengo indarrakin eta niztasu noi gure sentituta, eta ez dakit ikusikoa, baina indarrakin bintza bai. Hau ikaragarri izaten nahi da, milaka eta milaka feminista Gasteizko kaleetan zehar, 11 eraso, 12 erantzun feministok prez lemapean, eta mugimendu feministatik indarkerian gaia ilotuta itxen aigan erakusle bada. Hau da, indarkeriaren kontzeptualizazioa zabaltzea, ezaugarritzea guretzat zer den indarkeria sexista, eta horren aurren mugimendu feministatik ematen nahi gan erantzun guztik legitimatzea. Hau da, denak ditugula beharrezkoak eta elkarrekin saretuta eta antolatuta kolektiboan guzti hauei erantzuteko prest gaudela adierazi du gaurkoan, eta hemendik ere ba, zentzu horta jarraituko du lanen. Erantzungo dugu beti egin izan dugun moduan, indarrez, irmotasunez, kalean mobilizatuz, instituzioak interpelatuz, protokoloak adostuz, asistentzia sareak eratuz, gogoeta eta kontzientziak piztuz, pedagogia erabiliz, edota amorrua erakutsiz, autodefentsa feminista zahaldunduz eta beste harreman zein identitate ereduak sortuz.